Nondik datortzu kantureko hori? Gurien aitxe bere bolantzi zen, beti kante eta txistu izota beti izetezan alegri. Bai, etzienik izi zen du duen. Bai, eta niri guzti guri. Eta nik bere esaten dut, bai ezetarako bilibersolan eta etzien ez dut esaten, etzien badak izan nizomona zena, niri alperri da esaten duztena eta, bai. Eta hemen bere beti umetarik kantetan Bai, hemen bere, zu bakarrik. bai, eta eskolan bere Elena asko kanteta zan bai, kara solda horretariko gauzek, eta nire guzti bezten fuerte gabestuti horrek. Bat egote zan, Maria Cristina me quiere gobernar, eta horrek bakizu, ez dozu zutxain, Maria Cristina me quiere gobernar, yo la sigo la corriente, porque no quiero que diga la gente, Maria Cristina me quiere gobernar. Hola, kantak izate zinan lehen hau joak. Euskeraz hitzen zen kanturik? Ez, erderaz, orduan erderaz da nahizetez, oindana da euskera. Oindana da euskerie. Ederto ganera hitzen da,